Eskerrik asko, beste behin. Hurrengo kantua, Gazte gira de gazte. Etxaun Irurik idatzitako beste kantua da, 1977an idatzi zuen, pastoral baterako. Gaztetasunaz ari da. Lehengo bi emakumeak ari ziren, akaso ezkonduko etzirela eta bi hauek berriz konten gazte izateaz. Zuberoan beste behin. Iruz gira de adin hortan, sukar handi bat bihotzetan, elkarretara jinik, gaztiak erokan. Iruz tartzun eder batetan, zuño behari gira kantan, jauzkan edo pilotan, herriko plazetan. Gazte gira de gazte, 20 urten altian, eta pentsamentia horro libertimentian. Sento gira de sento, trenpizik garrian, indar baten egiteko, eskualdin plazetan. Bena iruztarzun hori da, barreat iserik iztan bat, erresimentialat, joan behar beitan. Naiz ez digin lan sobera, handenak entxarratirik gira, besten eman aspenian, imili gaixuak. Hainbat denbora igaran da, azkenekoz libratzen gira, biba libertatia, gaiza ederra da. Itziri gure bestimenta, kasernatik irringu gatza, gipelso egin gabe, nor gure etxetat. Gazte gira de gazte, 20 urten altian, eta pentsamentia horro libertimentian. Sento gira de sento, trenpizik garrian, indar baten egiteko, eskualdin plazetan.